Kaixo lagunok, gaurko honetan Katan izeneko mai jolasa aurkeztu gura dutzuet. Katan jolasa 3 edo 4 jokalarin artean jolasteko modukoa da. 10 urtetik aurrera gomendatzen dugu eta kalkulau gutxi gora bera partida batek 60-65 minutu irauten dauela. Gaurkoan dagoeneko jolaserako eduki dana atera dugu eta jolaserako prestatu gara. Hemen ikusten duzuen moduan, baditugu elementu denak mai gainean. Ze eduki dauko jolas honek edo Katan jolasak. Hasteko eta behin jokalari bakoitzak baditu kolore jakin bateko herri, hiri eta bidiak, bai? Urdinak, txurixak, gorrixak eta laranjak. Bestalde egongo da jolas taula bat, hainbat losetakin osatuta eta loseta bakoitzak lehen gai bat emango dau. Loseten gainean gainera egongo diolako zenbakizko fitxak, bai? Orduan badauko jolas taula, losetaz osatuta, zenbakizko fitxak, badau loseta bat ez daukona zenbakirik, desertua dana eta printzipioz erdian egongo dana eta bertan egongo da lapurra. Gero jolasian, garrantzi berezi aurriko dauen elementu bat. Baditugu bai jolaserako bi dado, eta azkenik badauko lehen gai txartelak, lehen esan duten moduan loseta bakoitzean lehen gaiak eskuratu ahalko diet, baditugu lehen gai txartelak, bai, mentxeak, bankan, eta azkenik baditugu garapen txartelak. Jolasan ziar, apurat arixea ez galtzeko, jokalari bakoitzak eukiko dau eraikuntza kostuen inguruko txartel bat. Katan jolasian jolasteko egiten duena da lehenengo jolastaulak prestatu, bai, eta prestatu genke kajak berak edo jolasak berak gomendatzen duzkun moduen, edo guk nahi duen moduan, bai, losetak modu aleatorioan ipinixaz. Jolasian hasi aurretik, jokalari bakoitzak bi herri eta bi bide kokatu beharko ditu loseten arteko bide gurutzietan, bai? Hemen ja ipinitza ditugu, eta hori bai, arau garrantzitsu bat. Bi herrin artean, beti egon beharko da bide gurutze bat libre, bai? Orduan hemen ikusten duzuen moduan ja ipini ditugunen artean be, bide gurutzea libre mantendu dugu. Eta jokalari bakoitzak jolasian hasi aurretik, azkenengoz ipini dauen herriak ikutzen dituen losetetatik lehengai txartel bat eskuratuko dugu. Ze jolas honetan garrantzitsua izango da lehengaiak eskuratzea, eraikitzen joan ahal izateko eta puntuak lortzeko. Gero esplikoko dut zein den jolasan helburua. Katan jolasan helburua oso sinplia da. Norbera izatea lehena 10 puntu eskuratzen dituela. Eta galdetuko zuen, zelan eskuratzen die puntuak? Eraikitea. Herri bakoitzak puntu bat balioko dau, eta hiri bakoitzak 2 puntu. Hiri bat egiteko lehenengo herri bat eraiki beharko dugu, bai? Eta gogoratu, herrien artean bideak ipini beharko ditugu. Ze pasetan da, jokalari batek bide luzeena eraikitzen baldin badau, hemen, merkatal bide handia eskuratuko dau, txartel hori eta titulu hori, eta horrekin 2 puntu eskuratuko ditugu. Eta baliteke beste jokalari batek zalduneria armada handia lortzia. Zelan lortzen den hori gero esplikauko zuen. Eta horrekin 2 puntu eskuratuko ditugu. Orduan, eraikiaz herriak eta hiriak puntuak eskuratuko ditugu eta horixe 10 puntu eskuratzen dagoen lehena izango da irabaztia. Eta orain bai, nola jolasten da Katan jolasera? Katan jolasera erlojuan orratzen noranzkoan jolastuko da, txandaka, eta txanda bakoitzen zer da jokalari bakoitzak egin beharko dauena edo egin ahal dauena. Hasteko eta behin daduak jaurti, bai? Kasu honetan botado, eta behitu, agertu da 9. Daduak jartitzen duenean, daduak agertzen dauen zenbakia bilatu beharko dugu danok jolas taulan, eta loseta horren lehen gaiak eskuratuko ditu, loseta horren bide gurutze baten eraikitza dauko jokalarixak. Berdin jutzen nire txanda baldin bada, baina kasu honetan, pentsau ni urdinan azela, eta nik ez daukotela 9 inguruan eraikita, baina bai ordia gorriak eta bai txabe laranjak. Kasu honetan gorriak loseta horregatik bustin bat eskuratuko dau, eta laranjak loseta horregatik eskuratuko dau gari bat. Behin lehengaiak lortutakoan, nope inaldoguna da. Alde batetik, lehengaiak beste jokalariekin trukatu, edota salerosketaen eta eraikitzen jarraitu. Eta gogoratu, eraikitzeko salerosketa kostuen barri hementxe daukoela. Eraikuntza kostuen txartelian. Posible da baita bebain garapen txartelak erostia, bai? Eta garapen txartelak zer die? Sorpresa politak. Bertan topauko ditugu punto eskutuak edo baita bai zalduneria kartak. Eta zertarako erabiliko dugu zalduneria kartak? Jolasian zier pasauko da nosbaiten, eta batzutan sarri, 7 bat irtetzia daduetan. Eta 7 irtetzunanean,
bakegu zintzasten den jolasean? Lapurra. 7 tokau da, lapurra jolasean sartu da eta zer da inbarkotan. Nire txanda baldin bada, inbarko dutena beti da lapurra mugitu. Behin desertutik ataratzen dugunen, ezin da barriro lapurra desertura mugitu. Orduan, beste loseta baten gainean jarriko dut, bai? Eta 7 karta baino gehiago daukien jokalari danek, karten erdixak itzuli barko ditue bankara. Hori alde batetik. Eta bestalde, nik ipini baldin badut loseta baten, loseta horretako jokalari batei eskutatik karta bat lapurtuko dut. Kasu honetan, jokalari laranjari. Eta zer gertatuko da, lapurra 9 dagoenean. Beste jokalari batek dadu botatzen dagoenean eta 9 irtetzen baldin bada, gainontzeko 9 inguruen eraikita daukien jokalariak kobrau halko daue edo lehen gai hori hartu halko daue, baina kasu honetan jokalari honek ezingo dau lehen gai hori hartu. Kasu honetan adibidez, garia. Azalduko dututen beste gauza bat da, bai, nola egiten dien trukiak. Karta trukiak edo lehen gai trukiak ingeinke jokalarien artean, gure artean galdetuz. Baten batek aldatuko dozta harri bat, gari bategatik? Hor egon leikez truke desberdinak. Baina beste jokalari batek espaldin baduzku truke horretan kartarik emun gura, ingeinkena bankarekin trukatu. Eta nola, baraua oso sinplia da. 4 lehen gai txartel berdin aldatu genke karta bategatik. Adibidez, 4 ardi, gari bategatik. Baina bestalde, eraikitza baldin badaukagu herri edo hiriren bat, porturen baten, bertako araua aplikatu genke. Kasu hontan, 2 ardi karta edo 2 ardi karta aldatu genke beste karta bategatik. Hemen, 3 karta guk nahi duguna beste karta bategatik. 2 guztien bategatik, bai? Orduan, portuetan eraikitzea be interesanti izan leike. Eta beste bar garrantzitsu bat. Herri bat hiri bihurtzen dauenean, kontutan izan, hiri hori eraikita dauen bidegurutze horretan kontaktuan egongo dien losetak lehen gai txartel bat emun ordez, 2 lehen gai txartel emungo duzkuela, bai? Herriak lehen gai txartel bat emungo duzku eta hiriak 2 lehen gai txartel. Hauxe da Katan jolasa, estrategia jolas dibertigarri bat, gure oso gustukoa dena eta animatzen zaituet lagun taldean probatzera. Gaurko bideo hau gustuko eduki baldin baduzue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri ukigura baldin baduzue, harpidetu gure YouTubeko kanalera edo jarraitu adi gure sare sozialei.